Venga, va. Orduan. Zer egingo dugu orain? Pues qué poco me gusta este tío. Vale, egingo dugu belarria, venga. Egingo dugu belarria. Sartuko garen esculpin. Eta hemen importante. ¿Cómo se hacía la belarria para que no se jodiese por dentro? ¿Cómo para que no se jodiese por dentro? Esa nahi da hori. Vale, cuando dices por un lado no se joda por el otro. Hori da... Normal, no sé qué. Joder, front faces only, esan nahi duzu? No sé, es que siempre se me animan las cosas. Behitxu, nik erabili nahi badot, hau, oza, pintxel hau, vale, eta nahi dut horrela egin, ez egiteko beste aldean ezebez, que por cierto, no está haciendo, sakatu behar dut hemen, en advance, front faces only, vale, oza, nik hemen, seguramente pintxel ondia egiten badot, ingo dit, behitxu, ikusten bi aldetatik egiten dago, baina jartzen dut front faces only, bakarrik alde bat ontatik. Esa es la clave. Orduan hemen aterako diogu olako bultito bat eta hemen sartuko dugu barrurantza. Vale. Hemen estetika honetan importante egitea C bat ia toma por saco. Ez du behar gehiago. Vale, olako C bat, egingo diot R bat. A ver, por ahí más o menos. Behar dugu olako bolita bat hemen eta gero hemen olako C inversa bat. Bai? Forma hau egin barra zuen, no hay más. Hemen inflatuak egin got. Vale? Eta nik egingo nioke hemen markatu hemen dagoen flotadore hau, ez? Hau da como flotador bat. Holantxe. Olako zeozerrekin nahiko. Bueltatzen az burura. Eta hemen R handiago bat behar dut. Nik ja zati honetan egingo nuke retopo intermedio bat, baina bueno, egingo dugu horrela. Vale. Markatuko dugu hemen sudurra ondo. Vale, sudur zuloa barrurantza. Igual markatu dezakegu hemen mobita hau, ez dakizan deitzen den mobita hau. Markatuko dugu nasolabiala, datorrela hemendik goitik. Markatuko dugu bizkatxo bat, baina gero suavizatuko dugu. Vale, lehenengo markatu, hemen goitik badator horrela eta jaisten da horrela, ez? Nasolabiala. Ba, orain suavizatuko bizkatxo bat. Bai? Eta hemen igual potolotuko diot masaia, parte hau. Es como simpático. Eta deko parte hau potolo. Vale. Sudurraren egala. Vale. Eitxiko diot intensidadea. Indarra. Eta sudurra ingo diogu potolito. A ver. Está simpático. Vale. Hemen parte hau zaila da, zera begien forma definituko duena.
Zaitu hor betasalen forma pizkatxu bat igertzea. Beste erre bat egingo beharko diot. Hemen, behar badozue fintasuna, ni gomendatzen dizuet erabiltzea lazy mouse. Hemen lazy mouse ez da ditzen lazy mouse, baizik eta ditzen da stabilize stroke. Daukazu hemen en stroke, stabilize stroke, eta egiten dagoena da marra gorri hau estabilizatzeko pintzelka da. Orduan egin dezakezu horrela, hau kontrolatu leike hemen zenbateko faktore dekon, bai? Eta laguntzen dau pintzelka da establea egiten. Estabilizadore bat da. Bai, ni oso markatuta egingo dut, segero egiterakoan retopo suavizatuko da. Así que nahiago dut markatxa pilo bat angeluak eta gero ya suavizatuko da. Eta oso argi daukat, nahi duela markatu arku hau ondo. Hemen oso indartzu dago. Ez dakit hemen puentea jaitsiko nuken pizkatxo bat. Hemen subia jaitsi pizkatxo eta glabela markatu beto. Hemen ezur zigomatiko atzerantza doa. Hemen oso guai geratzen da aldaketa hau eitxu. Angelu aldaketa hau. Hemen ezur zigomatikoa ondo markatu eta hemen angelu hau L hau, hemen dagoen L hau markatzea ondo. Hori normalmente geratzen da guai. Más.
Hortxe, más o menos ondo. Jarriko dizkio bekainak? Igual bai. Igual behar du lepo pizkat. Osa, burua igoko dut pizkatxu bat. A ver... Hortxe. Play all trans. Baspadan. Vale? Eta harin batuko ditut belarriak eta burua. Ben, Ctrl J bat. Ai, dios, kontuz. Honek deko mirror. Aplikatu. Ctrl J. Eta hau salbatuko dut. Seifaz 3. Eta egingo diogu hemen rimes bat. Vale, orain rimesa daukagula berbelarrian zer egin dezakegun. Nik hau aplanatu nahiko nuke, egotea biak angelu berberean, osea, mask, maskara hartu, eta orain hartuta hau, o angelu antxeko baten aunque sea. Vale. Venga, aurreko bideoan sartuko gara gorputzarekin.